bai, aprobetxatuko ditudan minutuak, eta, jo, izugarri ikasi dut. Niretzako gauza berri asko jaso ditut bi egun hauetan, kudeaketa kontuetan, kudeaketa aurreratuan, bueno, eskarmentua daukat, hizkuntzen kudeaketan gutxiago, eta beraz, bueno, niretzako oso interesgarria izan da atzokoa eta gaurkoa ere. Eta gaurkoa ere ikuspuntu desberdinak ere izan ditugulako. Oso desberdinak, baino nik esango nuke oso garrantzitsua zela danak mai gainean jartzea eta entzutea, bai. Bueno, kudeaketa aurreratua eta hizkuntzen kudeaketa. Bueno, Euskal zer den oso labur, 83an sortuta, 18 pertsona gara, Zamudion gaude, fundazio pribatua gara, eta egia da Eusko Jaurlaritzak, bueno, 1982an, gu sortzeko premia ikusi zuen, horretarako erakunde batzuk batu zituen, eta hori dira gure patronatuko kideak. Horren ikusiko ditugu, zentzu diren. Baina gure sedea, eginkizuna da, erakundetan kudeaketa aurreratua bultzatzea. Lehen, aipatu da, fedegabekoak, konbertitzea dela, lanetako bat, gurea ere bada. Hori ere bada. 25 urte, eman ditugu, enpresei, erakunde guztiei, erakundea beste modu batean kudeatu daitekeela esanez. Eta gaina datuekin, demostratzen, honek tekinak izango ditu, eta hala ere, kostatzen zaigu izugarri. Bai, ez da bakarrik hizkuntzaren kudeaketa, ez da bakarrik euskararen mundutik gatozenak ere, zenbat kostatzen duen, enpresek ere honi garrantzia ematea, bueno, kudeaketa kontuetan ere berdin gertatzen da. Bai. Patronatua, enpresa oso potenteak, erakunde publikoak, gehiena pribatuak, hemen izan ditugu batzuk, hor daude danak, ez ditut irakurriko. Bai. Eta zer da kudeaketa aurreratua? Da, enpresa, erakundea ulertzeko modu bat. Gauzak antolatzeko modu bat, erabakiak hartzeko modu bat, bai? Eta emaitzak ditu erdigunean, bai? Emaitza hobeak lortzeko da, lehiakortasunerako bidea da, bai? Lehiakortasunerako tresna bada, baina modu iraunkor eta orekatuan eta interes talde guztientzat. Bai? Langileak, bezeroak, merkatua, herritarrak, hartzaileak, gizartea, hornitzaileak, aliatuak, bai? Beraz, ez da bakarrik bezeroari zuzentzen zaion eredu bat, edo gizarteari, hemen interes talde guztiak hartzen ditu kontuan, eta izan behar du modu orekatuan. Badakigu zer gertatzen da, bezeroei gehiegi zuzentzen baldin bagara, langileei, gizarteari, orekatu behar dira, eta ez da bat ere erraza. Ez da bat ere erraza erakunde bat kudeatzea. Hori ere argi izan behar dugu. Gauza asko ditugu erakundetan kudeatzeko. Bueno. Guzti hori, tresna asko, daude kudeatzeko, eredu asko, FQM aipatu zen atzo, beste eredua da. Guk 2014an bai ikusi genuen, gure erakundek eredu propioa behar zutela, argiagoa, arinagoa, errazagoa ulertzeko, bai, erabilgarriagoa, eta bereziki edozein zuzendaritza taldek ulertzeko gai izan behar zuen tresna. Eta erabiltzeko, hausnarketa egiteko, indarguneak eta zer hobetuak identifikatzeko, bai, lagungarria izan behar zuen tresna bat. Eta kudeaketa aurreratuaren eredua garatu genuen eta 2018an eguneratu. Hau da egitura, bai, hau da irudia. Atzo ere borobila asko ikusi genituen, bai? Bueno, hau beste bada. Estrategia, bai? Estrategiaren garrantzia. Gero aipatuko dut. Estrategian ez baldin bada sartzen hizkuntzen kudeaketa, hizkuntzaren alderdia ez baldin bada estrategikotzat hartzen, edo hausnarketa horren barruan ez baldin bada, hor sartzen, erakundak egiten duen oro izango da epe baterako, baino ez da mantenduko. Ez da iraunkorra izango, bai? Orduan, kudeaketa orokorrean eta hizkuntzen kudeaketan estrategia oso garrantzitsua da. Eta oso garrantzitsua da behintzat hizkuntzak lekua izatea estrategian. Bezeroak, pertsonak eta gizartea beste interestalde batzu dira, kudeatu beharrekoak. Hor berrikuntza ere azaltzen da, berrikuntza nola kudeatu dezakegun erakundetan modu ere iraunkor batean, ez da bakarrik momentu batean agertzen dien ideia baizik eta hori nola
lortu pertsonek ere, testuinguru bat pertsonek ere ideiak botatzeko, berritzaileak izateko, sormena, bultzatzeko, eta erdigunean emaitzak, lehiakortasuna. Lehiakortasuna, enpresa pribatu batean gauzak saltzen dituena, izango da, merkatua, bezeroak, dirua. Beste erakunde batean, osasun zentro batean lehiakortasuna ez da dirua, baina hor beste adierazle batzuk erabil daitezke, esateko, nola funtzionatzen ari gara. Hobeto goaz, nola egin ditzakegu gauzak hobeto. Orduan, emaitzak oso garrantzitsua dira. Eta hau da, kudeaketa aurreratuaren eredua. Gero egitura, labur-labur, 6 elementu dira, aipatutako horiek, estrategia, bezeroak, pertsonak, berrikuntza gizartea eta emaitzak. Gero agertzen dira, azpi elementuka, gauzak sakontzeko eta praktika onak dira. Erreferentziazko ideia dira. Ez da arau bat. Ez du esaten zer egin behar den eta zer ez. Ideiak ematen ditu. Hemen erakunde batek esan dezake, hau niretzako lehentasuna da, eta hau egingo dut. Eta beste batek esan dezake, ez, momentu honetan niretzako hau ez da garrantzitsua. Arau batekin ezin duzu hori egin. Agertzen diren guztia bete behar dituzu, bai ala bai. Orduan hemen agertzen dira praktikak. Praktika desberdinak. Hizkuntzen kudeaketa lekua dauka ereduan? Bai. Kudeaketa aurreratuaren ereduan badauka lekua. Txikia, handia, txikia. Zergatik, eredua arina izan behar da. Berdintasuna, genero berdintasuna agertzen da? Baita ere. Lekua zera, txikia edo handia? Makunderen ikuspegitik txikia. Eta logikoa da. Baina ereduan, gure ikuspegia da, erakundentzako erabilgarria izan behar duela, arina, atzo aipatzen zen, ez? Zailtasunena. Erakundentzako arina izan behar da. Erabiltzeko modu hori. Orduan, aipatzen da. Zer gertatzen da? Hemen, aipatzen diren kontu horiek gero sakontzeko beste tresna batzuk egon daitezkeela. Baina, aurra agertzen da, estrategian, bezeroetan, pertsonetan, hizkuntzarekin lotutako kontu batzuk agertzen dira. Ez naiz horietan sartuko. Beraz, eredu honekin lortzen duguna zer da? Erakundeek beraien egoeraren berri izatea, indargunak eta zorbetuak identifikatzea, praktika honak ezagutzea. Kudeatzeko tresna bat da ikuspegi orokor bat ematen diolako erakundeari. Zer egiten duen ongi, zertan hobetu dezakeen, eta zer egiten duen eta ze emaitza lortzen dituen. Hau egiten dugu, pertsonetan egiten dugu, hau lantaldeak, ideiak, eta ze emaitza lortzen dituzu pertsonetan. Galdetu diezu, posik daude, duan, egiten duguna, baina lortzen ditugun emaitzak. Malgua da, esan bezala, ez tarau bat, pistak ematen ditu, lehentasunak markatzen ditu erakundeak. Eta, beste kudeaketa esparru batzu bezala, badago, tartea hizkuntzen kudeaketarako, baina da, tarte txikiagoa. Txikia, hori eredua da, kudeaketa orokorrean sakontzeko. Kudeaketa orokorrean hausnarketa egiteko. Beste marko bat, bi egun hauetan askotan aipatu da, erreferentzi marko estandarra. Euskararen presentzia, erabilera eta kudeaketa baloatzeko erabiltzen dena. 2008tik bikainen erabilizan duguna eta 2017an eguneratu zena. Bere garaian oso garrantzitsua izan zen laugarren ardatza zela hizkuntzen kudeaketa. Orain, 6 elementu dira eta 6. hau da kudeaketa sistema. Kudeaketa sisteman zer esaten dugu? Erakundeak zein punturaino integratuta dituen hizkuntzen kudeaketarako tresnak kudeaketa sisteman. Ez da tresnak izatea, Euskara plana, atzora aipatu ziren, Euskararen plan estrategikoa, Euskararen adierazleak, ondo, baina zen punturaino integratzen dira hori beraien erakundearen dituen tresnetan, alegia, plan estrategikoan, orokorrean, adierazle taulan, edo zer dagoagu, adierazle sistema bat euskararentzat bere tresnarekin, arduradunekin eta egiteko moduekin eta gero aparte doa erakundeak dituen beste tresna batzuk. Hor kudeaketa sistema agertzen da, ez? Eta sendotasunean, beste atributu honekin ebaluatzen da ere bikainen, hor agertzen dira, adibidez, kudeaketa sistema orokorrean duen integrazioa, erakundeak dituen planteamendu horiek zen punturaino integratzen diren erakundeak daukan kudeaketa sisteman, ez? Liderren bultzada, aipatu da lidergoaren garrantzia ere, ez? Bi egun hauetan, neurketak jarraipena. Hori da kudeatzea azkenean. Planifikatzea, egindakoa, planifikatuta daukagun bezala egitea, neurtzea eta hobetzea. Alde batetik orduan, kudeaketa aurreratuaren eredua eta erreferentzi marko estandarra. Zein da gaurko
berritasuna? Bueno, ari gara, lanean hizkuntza politikako sailburuordezatik eskatuta, hizkuntzen kudeaketa aurreratuan integratzeko gida bat. Hemengo batzuek badaukazue honen berri, orain ari gara, abendurako amaituko dugu, eta gure asmoa da erakundei laguntza ematea, beraien kudeaketa sisteman hizkuntzen kudeaketa integratzeko. Bai? Pista batzuk ematea. Hausnarketarako gida bat egiten ari gara. Bai? Hori da, helburua. Kudeaketa elementu desberdinetan, agertzen dira, estrategia, bezeroak eta bar, horietan nola integratu hizkuntzen kudeaketarekin erlazionatutako alderdi horiek. Bai? Bueno, hau da, momentu honetan dokan egitura, ziurrenik aldatuko da. Baina, helburua zein da, guk ondo badakigu, erakunde bat ongi kudeatzen balin bada, horrelako elementuak, edo genero berdintasuna, edo datuen babeserako legea, edo ez dakize, horiek hobeto garatuko dituela. Aukera gehiago izango ditu, horiek bermatzeko. Bai? Besteak baino. Eta, badakigu ere, kudeaketa horreratua, filosofia honekin bat egiten duen erakundeak ere, kontuan hartu behar dituela hizkuntzak. Bale? Horregatik, hau da adibide bada, baina estrategian guk planteatzen duguna, galdera bezala, erakundek erantzuteko, bintzat hausnarketa egiteko, puntu hauek dira. Zergatik hizkuntzak kudeatu behar ditut? Nik esaten dudalako, hau gizarteak eskatzen duelako, bezero batek eskatzen dizulako, merkatuak eskatzen dizulako, langileek eskatzen dizutelako, zergatik. Zer, karo, bihotzaren kontua aipatu da ere, sentimenduak edo militantziaren kontua. Lehen aipatu da ere, enpresak ez dira irla bat, enpresak irla dira. Bai? Nik esango nuke badirela. Enpresetan gauza asko ikusten ditugu, kanpoan ikusten ez direnak. Bai, enpresa askotan, enpresa asko kudeatzen dira orain dela 40 urte bezala. Berdin. Erabakiak hartzen dira modu batean, langileak, recursos humanos, eta holakoak, bai? Orduan, gauza asko, guk esaten ditugu, eta nik sinesten dut honetan, baina heltzen garen eraino. Eta badago mundu bat hortik kanpo. Beraz, nola heldu hoiei? Beraien hizkuntzan. Eta beraien hizkuntza zein da? Normalean dirua. Bai? Horrega, nola heldu? Ba hori, hori agertzen da, lehenengo bi hiru puntuekin. Interes talde garrantzitsuenen hizkuntza berrak identifikatuta alditugu, nork eskatzen dizu, zein hizkuntzatan kudeatu. Bai? Administrazioak. Garrantzitsua guretzako? Ostras, bai, bezeroa da. Badakizu zer egin. Bai? Edo, bezeroek eskatzen digute, merkatuak eskatzen digu, bai, badakigu zer egin. Bai? Edo legea dago, orduan hemen, bat honetan, estrategia definitzeko beharrezko den hizkuntzen inguruko informazioa, hau klabea da. Hemen ez baldin bada saltzen, erakundak ez du ezer egingo, edo ezer gutxi egingo du. Bai, langile batzuk eskatuta, bai, venga, utziko diegu egiten. Ez da hori. Hori ez, momentu baterako izan daiteke, baina ez da erakundearen erabakia izango. Eta erakundearen erabakia ez baldin bada, bastuktu baliabide nahiko izango, eta ez da mantenduko, ez? Bueno, galdera moduan plantatu ditugu gainerako kontuak, ez? Bezeroekiko harremana nola kudeatzen ditugun, lidergoaren garrantzia, bai, bueno, amaitzen dugunean, orain ari gara kontrastetan, amaitzen dugunean izango duzu honen berri. Amaitzeko, ideia garrantzitsuenak. Estrategiaren kontua. Gogo eta serio eta lasai egin behar du erakunde bakoitzak. Bai? Honen inguruan. Eta ea hizkuntzek zenolako pisua izan behar duten. Ez baldin badora saltzen ez dute zer egingo. Bai? Bigarrena, behin erabakita, ostras, hemen zerbait egin behar dugu, martxan jartzeko, adibidez, apatu da, erreferentzia marko estandarra tresna baliagarria da, ekintza planak ere zehazteko. Aipatu daren, norantz joan nahi duen argi utzi behar dugu. Euskararen erabilera areagotu. Horrek ez du, ez du esertarako balio esan behar nuen. Esan da dago. Bai, ikuspegia izan behar da argia. Argia, bestela, nola dakigu heldu garen ala ez garen heldu. Ondo goaz, ez da? Bai, ondo areagotu dugu. Bai, baina zenbat. Zein da epeluzeko ikuspegi hori? Eta ikuspegi hori izan daiteke 20 urtetara, edo 30 urtetara. Baina ez badago argi, hor arazo bat izango dugu. Bai. Adostua izan behar da, bai, adostua, baina arrazoiak egon behar dira mai gainean. Eta langileok gauzak ulertzen ditugu argi azaltzen bazaizkigu. Zergatik egin behar dugu hau? Hau egin behar da, bezeroak eskatzen digulako. Eta bestela, akabo. Listo. Bai, kontran nago. Kontran? Bai?
Orduan, gauzak ere, planteatu behar dira, arrazoi argiekin, ez da izango arrazoi bakarra, gauza batzuk ere, izango dira arrazoi desberdinak egongo dira gauzak egiteko. Bueno, baliabideak eta guzti hori egingo da, baldin eta erabakia aldez aurretik hartuta baldin badago eta benetan honetan honi garrantzia ematen baldin badiegu. Bueno, hori agertzen da, erakundea arloka kudeatzen bala, hori arloka, irizpideak eta bar, ezin dagoen pertsonaren arabera. Bai? Segunetan hor dagoen, galder baldin badago, galder zuzendaria baldin bada, egingo da, bestela ez. Hori ezin da izan. Garrantzia dauka lidergoak, bai noski. Bai, baina pertsonen arabera erakundetan ezin da funtzionatu. Horregatik erabakiak izan behar dira, irmoak eta gero irizpideak egon behar dira, bai, hori nik esango nuke ere garrantzitsua dela. Hau, azkenengo diapositiba da, pertsonen kudeaketarako, pertsonen kontua, ez? Hizkuntza politika garatzeko irizpideak, prozesu guztietan, jarduera guztietan, pertsonen kudeaketarako kontu guztietan, egon behar da integratuta hizkuntzen kudeaketa. Bai, hizkuntzenaren alderdia. Orduan, kontratatzeko orduan, ze irizpide jarraitzen ditugu? Hizkuntza kontutan hartzen da? Bai, batzutan, baina koherentea da hizkuntza politikarekin? Ez, arazo badaukagu. Bai? Garrantzitsua baldin bada, zerbait, egon behar da leku guztietan. Eta hemen, egon behar da, hor agertzen diren jarduera guztietan. Bai, gaitasunen kudeaketan. Euskararen kudeaketa, ez, gaitasun bezala eta gainerako gaitasunak. Ez, egon behar da, sistema berean. Bi sistema mantentzea ezinezkoa da enpresa batean. Bai, eta hori gertatu izan da, kalitatearekin, ingurumenarekin, berdintasunarekin, bai, lau sistema balin baditu, baten bat, jauzi egingo da, ziur, hori egingo da. Bai? Eta ez da izango negozioa, dirua ematen duena, izango dira besteak. Vale? Gero gizartearen kontua, garrantzitsua da ere kanpora begira ere ditugun asmoak eta plazaratzea, eta daukagun hizkuntza politika komunikatzea, bai? Berrikuntza aipatu da, bai? Arazoak izango ditugu erakundeetan, hizkuntza gaitasuna pala baldin bada, egin beharrekoa handiagoa izango da, ea nola egiten diogun horri aurre, bai? Berrikuntzarekin. Emaitzen garrantzia, bai, hizkuntza politika, balen, nora goaz, zen moduz goaz, zer egin dugu ongi, zer hobetu behar dugu, hori ere aldiro errebisatu beharko dugu, ekintza berriak, edo irizpide berriak, edo modu berriak martxan jartzeko. Eta azkenengoa, eta hau ere erakundentzateko garrantzitsua izaten da, aipatzea, hau ez da proiektu bat. Ikusi behar dugu, erakundeek ikusi behar dute, hau betirako dela. Eta horrek esan nahi du, ez dela momentu batean batzorde, pertsona bat, ez. Momentu horretan, agian erakunde horrek behar ditu tresna horiek, baina pentsatu behar dugu ere epe luzera. Hau ez da proiektu bat momentu batean, 2 urtetan hau eginda. Eginda zer? Eginda zer? 5 urte barru ez ditugu izango beste eskakizun batzuk, agian, beste tresna batzuk, beste hornitzaile batzuk, bai? Eta orduan, zer gertatzen da horrekin? Orduan, beti, kudeatu behar izango dugun kontua da, ez? Eta horregatik, garrantzitsua da, hau ere oso argi izatea. Eskerrik asko.